Gernika Lumoko udalak ildo estrategiko berria ireki du zein horren ekonomia eta zahartze aktiboa sustatzeko. Lanbide ekimenak zentroak landa inguruneko bizi luzetasunaren aukeretan interesa duten tokiko garapeneko 100 profesionalekin batera hartzen du parte. Gernika Lumoko udalak lanbide ekimenak zentroaren bidez tokiko garapenean adituen erakundeen sarearen Redel Silver Economy Rural proiektuan parte hartzen du, zahartzearen ekonomia herriko mapan txertatzeko helburuarekin. Jarduketa hori Gernika Lumoko hiri ingurune integratzaile eta irisgarri bihurtzeko plan estrategikoan eta berrikuntzarakoan biltzen da, zahartze aktiboa sustatuz. Ekonomia seniorraren edo zilar koloreko ekonomiaren sektoreak aukera ematen du adinekoei lotutako potentzialtasuna baliatzeko, hiriaren garapen ekonomikoa bultzatzeko, tokiko enplegua sortzeko eta pentsamolde ekintzailea indartzeko. Ildo estrategiko berria ireki da beraz. Adinekoak gero eta kolektibo handiagoa eta luzeagoa osotzen dute, eta hainbat dimentsiotan betetzeko beharrak eta asmoak dituzte. Zahartzearen errealitate eta erronka hori aldi berean aukera paregabea izan daiteke hiribildu foralarentzat, sektore horri eszenatokia ahalik eta onena eskaintzeko, euren bizikalitatea eta beharrak asetzeko ezaugarri egokiak dituelako. Horixe Jon Lejarraga, lanbide ekimenak erakundeko presidenteak zehaztu duena. Silver Economy Rurali dagokionez, horrela ospatu da biziluzerako aukerak landa ingurunerako webinarra. Silver Redel Rural Silver proiektuaren barruan Silver Economy Rural delakoaren potentziala ezagutarazteko eta landa lurraldearen dinamizazioan lan egiten duten 100 agente baino gehiago biltzen dituen sare bat ehuntzen hasteko. Jardunaldi horretan lanbide ekimenak erakundeko kideek hartu zuten parte. Bilera horretan parte hartu zutenek apirilaren 22 arteko epea dute lanean jarraitzeko eta sinergiak ehuntzeko. Redel Rural Silver proiektua 2020an sortu zen, Redelek sustatuta, Silver Economy landa suspertzeko agendan sartzeko asmoz. Proiektuan Redelen kide diren 9 irakundek hartzen dute parte, Sodebur, Burgosko Diputazioa, Dibalterra, Valentziako Diputazioa, Tarragonako Diputazioa, Nasu Bintza, Medina del Campoko udala, Iraurgi Berritzen, Tolosaldea Garatzen, Segoviako udala eta lanbide ekimenak. Proiektuak plataforma 50 Jakin Longevity aholkularitza enpresaren laguntza estrategikoa du. Gaur egun Redel toki garapeneko 27 irakundek osatzen dute, euren zerbitzua guztira 1459 udalerriri eskaintzen dizkiete. Udalerri horien biztanleria 24.903.040 biztanlekoa da. Gizaltaldea 1.755 profesionalek osatzen dute.